Egunon, ongi etorriak Kazetaguneko hitzaldi berri batetara. Nire izena Naiara da. Eta gaurkoan kontsultatu trafikoko zure puntuak eta historiala hitzaldia aurkeztu nahi dizuegu. Hala nola, gure gidabaimena indarrean baldin badugu, puntu saldoa kontsultatzeko aukera erakutsiko dizuegu. Historialari buruzko informazioa ikusteko aukera ere nola egin erakutsiko dizuegu. Isunak, zigorrak, gidabaimenak, ibilgailuen inguruko informazioa nola kontsultatu ere erakutsiko dizuegu. Eta behar izanez gero puntu ziurtagiria eskatzeko aukera ere ezagutuko dugu. Guzti honetarako bi aukera dauzkazue. Webgunearen bitartez, irubikoitza.dgt.es webgunearen bitartez, edo MiDGT aplikazioa deskargatuta. Bi hauetan sartzeko aukera ezberdinak eskaintzen dizkigute, bale? Klabe pinaren bitartez, erabiltzaile edo pasaitzarekin, edo telefonoan zita eta aurrez aurreko zita baten bidez. Hasi aurretik beti ere gogoratu nahi dizuet, galdera eta zalantzak izanez gero, komentario atalean idatz ditzazkezuela. Eta gogoratu nahi dizuet, hitzaldi hau bera ostegun hontan, bai, urtarrilaren 19an eguerdiko 12etan gazteleraz izango duzuela. Bestalde, datorren astean ere beste bi hitzaldi izango dituzue. Asteartea 24an arratsaldeko 7etan zer da eta zertarako balio du bizumak, eta ostegun hortan, urtarrilaren 26an arratsaldeko 7etan, ¿qué es y para qué sirve el bizum? Hitzaldi bera gazteleraz. Bueno, hau alde batera utzita, gaurko hitzaldiarekin hasiko gara. Kontsultatu trafikoko zure puntuak eta historiala. Zure baimena indarrean baldin badago, kontsultatu zure puntu saldoa. Gure berreskuratze eta galtze historialari buruzko informazioa lor dezakezu, eta bertan data zigortutako edo irabazitako puntuak zehazten dira, eta arau aste motak edo egin zenituen sentsibilizazio ikastaroak argitzen dira beti. Hala nola, bai, informazio guzti hau eskuratzeko aukera ezberdinak dauzkagu. Aukeratako bat, webgunearen bitartez izango litzateke, bai, irubikoitza.dgt.es webgunearen bitartez, bai. Behin webgunean sartuta, bai, gure zerbitzuak atalean gidabaimena eta zure puntuak eta baimenak ikusteko aukera daukazue. Behin atal horretan sartuta, bai, kontsulta eta puntuen ziurtagiria begira dezakezue, edo ikus dezakezue, bai? Puntuak kontsultatzea doako zerbitzua da, bai? Eta puntuen kontsultarekin oro har 12 puntuko balantzarekin hasten dira gidariak, bai? Kopuru hori ez da finkoa eta handitu eta txikiagotu daiteke egiten dituzun arau hausteen eta gidari ona zaren arabera, bale? Gidari berriek eta lizentzia kendu ondoren itzultzen duten gidariek 8 punturekin hasiko dira, bai? Bertatik egiaztatu ditzazkezue zuen puntuak. Puntu ziurtagiria eskatzeak 8,77 euroko kostua dakar izapidean, bai? Puntu ziurtagiria adibidez lanpostu jakinetan eskatu izan ohi da, bai? Eta hemendik zuzenean eskatzeko aukera daukazue, bai? Zure baimenaren puntu saldoa beti egiaztatu dezakezun arren baliteke puntuen ziurtagiri ofiziala eskatzea, bale? Ziurtagiri honekin 3. baten aurrean dituzun puntuak justifikatu ahal izango dituzu. Ohikoa da gidari profesionala zaren ala ez galdetzea. Beraz, bai, bertatik eskatu zuen puntu ziurtagiria, bai? Bi aukera dauzkazue, alde batetik puntua kontsultatzea,
doako zerbitzua izango litzateke, eta puntu ziurtagiria eskatzea. Kasu hontan, 8,67 kostua izango luke. Informazioa kontsultatzeko aukera ezberdinak dauzkagu. Klabe bitartez, erabiltzaile edo pasaitzarekin, aurrez aurre, telefono zita bat eskatuta edo MyDGT aplikazioa deskargatuta. Aplikazioa deskargatzeko beti ere, Play Storera joan barko genuke, aplikazioa bilatu eta deskargatu eta ireki. Sarbide klabe mota bitartez, hor azaltzen zaizkizue 3 aukerak. Internet bidez sartzen baldin bagara, 3 bikoitza dgt.es webgunearen bitartez sartzen baldin bagara, 3 aukera hauek azalduko zaizkizue. Ziurtagiri digitala, klabe pina, edo klabe permanentea. Klabearekin sartu nahi izan ez gero, lehenengo aldian erregistratu egin behar zara. NAN indarrean duzula, balio data eskatuko zaizu, NANaren balio data eskatuko zaizu, eta PIN bat jasoko duzu. Ziurtagiri gabe edo ziurtagirik ezbaldin badaukazu, erabiltzaile eta pasaitzarekin ere sartzeko aukera eskaintzen digute. Alta eman beharko duzu kontsultaren unean, alta eman dezakezu, DNI-aren zenbakia eskatuko dizuete, eta sarbide gakoa. Eskuineko aldean ikus dezakezuen irudiaren bidez, DNI-aren zenbakia edo NANaren zenbakia eskatuko dizuete, klabea, eta azpian azaltzen zaizkizuen karaktereak jartzea. Azpiko aldean jartzen dizuete, solicitar clave de acceso a la consulta de salto de puntos. Osakatuta, jasoko zenukete, klabe edo sarbide gako hori. Hirugarren aukera aurrez aurre, horretarako hitzordua eskatu behar dugu. Webgune bidez, 060 telefonoaren bidez, edo MyDGT aplikazioaren bidez. Aurrez aurreko kontsultarako hitzordua eskatu beharko genuke. Kasu hontan, sarbidea klabearekin nola egiten den azalduko dizuegu, klabe pina aukerara sartuko gara. Azaltzen zaizuen hor, klabe pina aukera hori. NANaren zenbakia eskatuko dizuete. Eta baita, NANaren balio data. Bi datu horiek sartuta dauzkagunean, kontinuar sakatuko dugu. Jarraian, kontinuar emandakoan, obtener PIN klikatuko dugu. Eta solicitar envío de SMS agertu arte itxarongo dugu. Behin PIN hori jasota, NANaren zenbakia jarriko dugu, klabea, pina eta acceder. Horiek izango lirateke jarraitu beharreko pausuak. Eskuineko irudian ikus dezakezuen bezala, hasieran obtener PIN sakatuko dugu, gero NANaren zenbakia jarri, kodigoa, pina eta acceder. Behin barruan gaudela, puntuen egungo saldua eta puntuen historiala azalduko zaigu. Goiko aldean, saldo aktual de puntos, hor dauzkazuen puntuak azalduko zaizkizue. Kasu hontan, 15 puntua saltzen zaizkigu. Beko aldean, historial de puntos. Hor puntuek izan dituzten gora berak azalduko zaizkizue. Data, puntua, mugimendua, azkeneko puntu gehiketa, eta estado aktibo, kasu hontan, baimena martxan daukagu. Hemendik zuzenean inprimatzeko aukera ematen digu. Informazio hau hortik zuzenean inprimatu dezakezue. DGT trafikoaren historiala. Hemen, irubikoitza dgt.es
webgunearen bitartez, historiala konsultatu dezakezue. Gure zerbitzuen bitartez, isunak eta zigorrak, gidabaimena eta ibilgailuen inguruko informazioa. Hor izan dituzuen isunak eta zigorrak kontsulta ditzazkezue. Dauzkazuen gidabaimenak, momentuan indarrean dauzkazuen gidabaimena guztiak azalduko zaizkizue, gidabaimen guztiak azalduko zaizkizue, eta ibilgailuak, dauzkazuen ibilgailuen informazioa. Zer gehiago, trafikoaren historialaren barruan, esandakoa, isunak eta zigorrak, gidabaimena, eta ibilgailuak, zure ibilgailuak. Egiaztatu zure ibilgailuen datuak. Zure ibilgailuen ohiko gidarian orden ikus dezakezue, eta zirkulazio zerga, egunean daukazuen ere kontsultatzeko aukera izango duzue. Hor eskuineko aldean, hori izango litzateke informazio horren irudia, eta horra azaltzen zaizue zuen ibilgailuen inguruko informazioa. Webgunearen bitartez kontsultatzeaz gain, badaukazute beste aukera bat ere, MiDGT aplikazioa deskargatu dezakezue eta informazioa hau zuzenean mugikor bidez edo tablet bidez kontsulta dezakezue. Horretarako aplikazio guztiak bezala, aplikazioa Play Storetik deskargatu beharko duzue, lehenengo Play Storeen goiko aldean aplikazioaren izena jarri, aplikazioa bilatu, deskargatu eta bain deskargatuta irekitzeko aukera hori izango duzue. Behin aplikazioa deskargatuta, DNI-aren edo nanaren zenbakia eskatuko dizuete, eta beharrezkoa da klabe pinarekin klaben erregistratzea derrigorrezkoa izango litzateke. Behin aplikazioan sartuta, ondorengo irudiak ikus ditzazkezue. Behin sartzen garenean, klabe horrekin sartzen garenean, lehenengo pantailan indarrean dauzkazuen puntuak azalduko zaizkizue. Bigarren irudian ikus dezakezue, adibide gisa, hola Pedro, kasu hontan, 15 puntu izango lituzke Pedrok martxan. Beko aldean, bere ibilgailuak azaltzen zaizkio. Kotxeak, eta momentu hontan izango lituzken ibilgailuak. Hurrengo irudian ikus dezakezue, gidabaimenak. Martxan dituen gidabaimenak azaltzen zaizkio. Eta azkeneko irudian, kasu hortan ibilgailuen inguruko informazioa ikus dezake. Hori izango litzateke, aplikazioan sartzen zaretenean, ikusiko dezuen informazioa. Informazioak itxura hau izango luke. MiDGT aplikazioan sartzeko, esan dugu, klabea izan beharko dugula, beraz, klabe hortan sakatuko dugu, eta acceso PIN 24 horas aukeratuko dugu. Hor ikusten dezute eskuineko irudian, lehenbizi, klabe hortan sakatu eta ondoren acceso PIN 24 horas sakatu. Behin hor sakatuta, nanaren zenbakia eskatuko digute, nanaren balio data, obtener PIN sakatuko dugu, webgunean egiten genuen bezala, obtener PIN sakatuko dugu, eta jasoko dugun pina, idatziko dugu. Ikusten dezute irudian, DNI-aren zenbakia, nanaren zenbakiaren balio data, obtener PIN sakatuko dugu, eta datorren irudian, nanaren zenbakia jarrita, pina sartuko dugu, eta acceder emango diogu. Behin barruan gaudela,
zuzenean sartuko gara gure puntu saldora, 15 puntu. Bai? Eta nire karneta ikusi sakatzen baldin badugu, hortik zuzenean, bai, zure karneta ikusteko aukera izango duzu. Bai? Gogoratu nahi dizuet gaur egun, bai, aplikazioa, MiDGT aplikazioa mugikorrean deskargatuta eramaten baldin baduzue, bai, eta hortik nire karneta ikusi, bai, kasu hontan, karneta ofiziala bezala funtzionatzen duela. Esan nahi dut, kontrol bat baldin badokazute, aplikazio bertatik, bai, karneta erakutsi dezakezue. Balio ofiziala izango luke. Beraz, gaur egun ere, txartela gainean eramaten ez baldin badugu, mugikorrean bertan ere, eramateko aukera hori daukagu. Bai? Aplikazioak, bai, ondorengo menua eskaintzen digu, eskuineko irudian ikus dezakezue, aplikazioak ondorengo menua eskaintzen digula, eta bertatik nire ibilgailuak, martxan dazkagun ibilgailuak kontsulta ditzazkegu, isunak kontsulta ditzazkegu, izapideak ere, azterketa notak, aurreko hitzordua har dezakegu, eta egiaztatzeak. Hori da, MiDGT aplikazioaren menua, eta eskaintzen dizkigun aukera ezberdina. Goiko aldean ikusten duzu, beti azaltzen zaigula nire karneta ikusi aukera hori. Hortik nire karneta ikusi eta aurkeztu dezakezue ere. Balio ofiziala, gogoratu, balio ofiziala izango lukela. Aplikazioak berak ere balio ofiziala izango lukela. Nire izapideak aukeran sartu ezkero, gidari txostenak ikus edo kontsulta ditzazkegu, ibilgailuak, ojiko gidaria gehitzea, ibilgailu txostena, dokumentazio bikoiztuak, eta tarifak erositako tasa kontsulta edo tasa ordainketa, egina daukagun edo ez kontsultatu dezakegu. Nire izapideak atalean, ondorengo aukerak eskaintzen dizkigu. Goiko atalean gidariaren inguruko informazioa, beko atalean ibilgailuaren inguruko informazioa, eta beko aldean tasa ordainketak, tarifak eta bar. Beno, laburbilduz gogoratu nahi dizuet. Informazioa eskuratzeko, klabe pina, erabiltzaile edo pasahitz bidez, edo 060 telefonora deituta, sar gaitezkela, aukera guztie hauetaz gain, aplikazioa mugikorrean edo tabletean deskargatu ezkero, app MiDGT aukera izango duzue. Kontsultatu gidabaimanaren puntua webgunearen edo MiDGT aplikazioaren bidez. Bi aukera dauzkazute. Webgunea edo aplikazioa. Gogoratu, sartzeko klabe pina, erabiltzaile pasahitza, telefono edo aplikazioa. Eta behin bertan sartuta gaudela, isunak, zigorrak, gidabaimenak eta ibilgailuen informazioa kontsulta dezakegu. Hori eskema moduan edo laburbilduz. 5 minutu dauzkagu orain, galdera edo dudarik baldin badaukazute, komentario atalean idazteko. 5-10 minutu dauzkazue hor, orain galderak egiteko. Ni bestalde gogoratu nahi dizuet, hitzaldi hau bera, ostegun hontan gazteleraz izango duzuela. Ostegun hontan urtarrilak 19 eguerdiko 12etan. Hitzaldia gazteleraz. Eta datorren astean ere, beste 2 hitzaldirekin bueltatuko garela, urtarrilak 24 asteartean arratsaldeko 4etan, zer da eta zertarako balio du bizumak, ostegun hortan, urtarrilak 26 osteguna arratsaldeko 7etan, hitzaldi bera gazteleraz, ¿qué es y para qué sirve el bizum? Eta beno, galderarik ezpaldin badaukazue. Eskerrik asko zuei ere gurekin
beste behin ere egoteagatik, bai, eskerrik asko Amaia, bai, eskerrik asko Mikel, bai. Plazer bat, da, astero zuekin, hemendik hitzaldi hauek eskaintzea, gogoratu nahi dizuet, astero 2 hitzaldi dauzkazuela, astearte eta ostegunero, bai goizez, bai arratsaldez, goizetan 12, arratsaldetan 7, bai? Eta duda eta galderarik ez baldin badaukazute, nire partetik eskerrak beste behin ere gurekin egoteagatik, bai? Egun ona izan eta hurren arte eskerrik asko.